Sprat, Mavi García, Amanda Sprat, Alexi Molini, Vaitere, Sprinta 10, Askez Zengorean, Amanda Sprat! Amanda Sprat! Zile gara, beraz, eskurrikatu da, sari horiek emate. Hemen txegaude, amasan, amaitu berri da emakumeen birako bigarren etapa. Etapa gora beratxua, Tolosaldeko eskualdean, eta espero bezala, ba, favoritoak gaur ja errepideak gora, ibilbideak gora egin duen enean, favoritoak agertzen hasi dira. Etzen espero alde handirik egotea haien artean, biharko eta etziko etapa direla eta hala gertatu da. Amanda Sprat favorito nagusiak irabazi du, bera jarri da lider, eta ikusi beharko da bihar, ba, Murgia eta Santa Teodosiako ermitaren artean, eta etzi, oinati etapak zer ematen duten. Hauek, Ane Sant Estebanek aztertu ditu berriarentzat. Oso gorra dira, ez azkenen bihar bai opakoa eta gero Santa Teodosia, ba, horrek emin asko ingo duanketan, eta azkeneko aia da salbesekin pueda. Azken horretan mendate asko, zuk aipatu zenean eginda daukazula, okerrezpanago, hor egur asko eman beharko da. Bai, azkenen ja laugarren eguna da, mendate asko daude, euriare bai ematen dute, eta orduan oso horrein izango da azkeneko etapa, baita ere oso luzea da, 160 kilometro inguru, eta horrek azkenen ba, min asko iten du. Erabakigarria izango da, egunetik egunera, bueno, ondo rekuperatzea, ez da? Bai, azkenen olako buelta baten, bai, garrantzitsuna da ondo rekuperatzea, oain hoteleagoa, zehizu zer jan, masajea hartu, eta saiatu beharko rekuperatzen. Como la corredora más combativa del día. Malgorzata, ya se escala y ya corren a izan, cuando están salida, loca.